Kaixo guztioi eta ongi etorri jakindunera. Gaurko honetan, estekiometriaren inguruan hitz egingo dugu. Estekiometria, erreakzio kimiko batean, erreaktibo eta produktuen arteko erlazio kuantitatiboa da. Hau da, erreakzioaren bi aldeetan proportzioak mantendu behar dira eta atomoak berdindu behar dira. Hau, ariketa oro hasi aurretikan konprobatu beharreko zerbait da. Erreakzio kimikoaren estekiometria ondo dagoela. Bai? Horretarako bi adibide ditugu eta lehenengo egin behar duguna da, begiratu bi aldeetan dauden atomo kopuruak ea berdinak diren. Kaltziorekin hasiz, hemen ikusten dugu kaltzio bakarra daukagula erreaktiboetan eta hemen beste bat soilik produktuetan. Orduan, estekiometria ondo dagoela esan daitek, ondo dago eta hurrengo atomo batera pasako gara, bai? Kasu honetan, oxigenoa. Hemen bi oxigeno ditugu, bai? Hemen bi hidroxilo ditugulako. Orduan, produktutara joten gara berriz, eta ikusten dugu hemen soilik oxigeno bat dagoela. Orduan zer gertatzen da, bertan bi oxigeno egotea bermatu behar dela. Orduan, konposatuaren aurrean bi bat jartzen da. Ados. Orduan, behin hori eginda, kloruro anioia doituko dugu. Kasu honetan, bakarra daukago erreaktiboetan, baino men bi ditugu produktuetan. Orduan, men berriz ere, uraren kasuan bezala, bi bat jarriko dugu. Eta orduan ja, berdinduta daude kloruro, oxigeno eta kaltzio kopuruak. Orduan, falta zaigun bakarra da, hidrogeno atomoa. Hemen lau ditugu, lau hidrogeno, eta hemen aurretikan oxigenoa ditu dugunez, bider bi, beste lau hidrogeno. Orduan, erreakzio hau doituta dagoela esan dezakegu, eta ondorioz ariketak egiten hasi gaitezke. Bigarren erreakzioari dagokionez, berriz ere berdina. Karbono atomoa begiratuz ikusi dezakegu hemen bi daudela, eta hemen bakarra. Orduan, zer egin behar dugu, goranekin dugun berdina. Hemen bi bat jarri, bi aldetan bi karbono atomo egon daitezen. Oain, hidrogenoa begiratuz, ikusten dugu bi hidrogeno atomo daudela, eta hemen beste bi. Orduan, doituta daudela esan daiteke, eta azkenik geratzen zaiguna da oxigenoa. Kasu honetan, zer gertatzen da, hemen bi oxigeno ditugula, eta hemen ditugu bi bider bi lau, gehi bat. Orduan, bost. Kasu honetan, ez dugu zenbaki oso bat erabiltzen oxigenoa deitzeko. Kasu honetan, zatiki bat behar dugu. Zer egiten da normalean? Aurkako aldean dagoen kopurua, zati bere kopuru propioa, Orduan, kasu honetan, bost, zati bi izango da, eta horrela, gure erreakzioa doituta gelditzen da, eta gainontzeko ariketak egin ditzazkegu. Hau izan da dena, eta gogoratu. Sare sozialetan eta webgunean jarraitu jakindun.